Ongi etorri Senatuko Eusko Abertzaleak taldeak azken egunotan gauzatu dituen ekimenen laburpenera. Astea onuragarria izan da senatari jeltzaleentzat, astearte eta asteazkenan egin zen osoko bilkuran. Izan ere, gure taldeak egin dituen galderei, beteko dituen konpromiso eman die estatuko gobernuak. Hasteko, Jose Ignacio Wert kultura ministroak estatuko gobernuak Donostiako udaleko eta Gipuzkoako Foru Aldundiko agintari berriekin kolaborazio espiritua izango duela agindu dio Eusko Abertzaleak taldeari Donostia 2016 Europako kultur hiribururako egitasmoan. Kultura saileko arduradunak horrela erantzun dio Maria Eugenia Paragirrek egin dion galderari. Bertan, senatariak estatuko gobernuak eta kultura ministerioak duten benetako borondatea zein den galdetu dio Berti, maila honetako egitasmo batek behar duen erakundeen arteko elkarlana sustatzeko. Aurrerantzean euskal erakundeetatik EAJak zuzenduko dituen erakundeekin, hain zuzen ere. Bertek, bilduren agindupean dauden Donostiako udala eta Gipuzkoako aldundiaren aurrean gutxiengoa izanik, ministerioak izandako zailtasunak gogoratu ditu. Besteak beste, 5 hilabeteko zuzendaritza hutsunua eragin dituztenak eta zenbait irregulartasunaren ondorioz epaiketak ere behartu dituztenak. Dena dela, 2016an 4 milioi euro eta erdi baino gehiagoko laguntzak zuzenduko dituela aurreratu du. Bestalde batetik, Jose Maria Kazalisek Orioko arrantzalen kofradia hartzen zuen eraikinaren erabilera desblokeatzeko exigitu dio nekazaritza, elikadura eta ingurumen ministroari. Isabel García Tejerinak aukerarik onena aztertuko duela agindu dio, beti ere legearen barruan. Antxinako kofradiaren erabilerak blokeatuta daude ministerioak itsas eta lur domeinu publikoan dagoela iritzi ziolako bere sasoian. Kazalisek gogoratu dio zelan eraikina hirigunearen erdi-erdian dagoen, eta diskriminatzailea izango litzatekeela, erabilera horiek ez egokitzea, antzeko egoeretan gobernuak ehunka eraikin eta herriren erabilera legeztatu dituenean estatuko kostaldean. Hauek ere, 2013an onartutako kostal legearen eraginez, itsas eta lur domeinu publikoan geratu ziren, eta euren erabilera mugatuta zuten. Senatari Lekeitiarra izan da baita ere, Alderdi Popularrak Europako batasunatik kanpoko balizko lehiakideen aurrean kontserba enpresen aldeko neurriak hartzeko egindako mozioaren kontra EAJak agertu duen iritzia azaltzeko ardura hartu duena. Kazalisek azpimarratu duenez, ez da koherentea osasun neurriak eta giza eskubideak betetzen ez dituzten herrietatik kontserbak inportatu ez daitezela eskatzea, eta aldi berean baldintza berdinetan lortutako trontzoak erosteko kuota gehitzeko eskatzea. Horregatik, atun trontzoen zergagabeko kuota ezabatzea eskatu du, gaur egun 22.000 tonatan finkatuta dagoena eta PPek 30.000 tonara handitu nahi duena. Produktu horien lege, lan eta osasun baldintzak bermatzea da Eusko Abertzaleak talderen helburua, Euskadin eta Estatu Espainola lanpostua mantentzeko alegina egiteaz gain. Atuna oso osorik tratatu barik, lanpostu horiek ere desagertuko lirateke, arrantzale gutxiago behar izango litzateke arrantzuan izateko, eta gure ontzitegiek itsasontzi gutxiago eraiki beharko lituzkete. Osoko bilkura egitarekin batera, talde parlamentario guztiek PPrena izan ezik, memoria historiko arloan Estatu Espainiarrari egindako gomendioak implementatzeko batzorde berezia sortzea eskatu dute. Eskabidean, Eusko Abertzaleak taldeak ere parte hartu du Iñaki Anasagastiren eskutik, eta joan den martxoaren 24an, egiaren aldeko eskubidearen nazioarteko gunean, Senatuan egindako hausnarketa eta elkarrizketarako jardunaldian du bere jatorria. Egitasmoa egiaren batzordearen aldeko plataformak sustatu zuen eta orduan ere talde berberek hartu zuten parte. Bertan adostu zen batzorde berezi hau sustatzea, aipatutako Nazio Batuen De Graaf eta Zumhur Dulitski txostenean oinarrituta, eta guda zibilak eta Frankoren diktadurak eragindako biktima guztiak onartuz eta babestuz, memoria historiakoaren arloan egiteke dauden egin beharrei aurre egin eta gabeziak zuzentzera bideratutako proposamenak egiteko. Azkenik, maiatzaren 31tik ekainaren 7 bitartean Jerusalenera egingo duten bidaia prestatzeko helburuarekin, Ruth Martínez, Maria Eugenia Paragirre eta Jokin Bildarratz Estatu Espainolean Palestinako enbaxadorea den Musa Amer Odejekin batzartu dira. Ordezkari jeltzaleekin batera, PP, Entesa, CIU, ERC eta Amaiurreko ordezkariak ere izan dira. Hauek ere, bisitaldi instituzionalak aurreikusten dituen espedizioan parte hartuko dutelako. Bidaia Jokin Bildarratzen ekimena izan da eta senatariek eurek ordainduko dute.